eskerrona besterik ezin dut euki, eta eskerrik asko zeuei akordatzearren, eta sarisa ematearren. Honek bateron bati balio baldin badetza, bere motxilia arintzeko, ongi etorria izan da dia. Kirola egisa da, egiten dugun gehienok, amatarra garela, esan duzuen moruan, Orduan, ondo dago noizia hemen be, amatar bat horra saltzea. Zein podium bat ez dut inoiz zapaldu, kirol edo ez dut inoiz zapaldu, eta ez dut uste zapaldu gautenik. Garbi dakatena da, deserosotasuna bilatzen dute borondatez, kolperen bat etortzen baldin bada, aurre itxerakuan hobeto aurkitzeko. Nire burua preste egon da dinez, azkenean gaitza hau ez da sendatzen, ezin da sendatu, oindiokan. Orduan, nahi dut preste egon, badazpada, etorkizunean kolpere bat etortzen bada, ez? Eta gero egisa dabe, gurpil soro baten bezartzen zara batzuetan, eitzen dozu maratoi bat, eta gero amaitzen dozu, eta segiduan jendia etortzen jatzu esaten, eta goin urrena doblia, eta gero doblia, eta ez dakit, arriskutsua izan lehiken norberan dako, ez dakizulako gelditzen, ez? Orduan, kirola bai, baina neurri izan. Lehenengo erronka ineoan izan zen Getaria Zarautz, eta niretako benetako helburua irterera jatzia zen. Eta segama izkorren be, posposi ineoan irterera heldu nintzalako. Gero, azterketak modu baten edo bestian joango dira, baina niretako da irterera iristia. Hori da zaririk handixena. Eta bizitzeko esperientzia hori bizia ahal izatia. Esaten dutzu esklerosia anizkoitza dakasunean ezin dozula epe luzeko helbururik jarri. Horraitzikan, eitzen dozta ilusinua betez be, halako gauzak egin ahal izatia. Eta hor jarraitzia gerria ematen. Diagnostikoa jaso berritzan, zulo sakon baten egon ostian, asko lagundu zoztan, Asier de la Iglesia Somarragako Saskibalojo kalarizaren esperientzia ezautziak, ez? Buruak esplotatu izoztan, zen ipentzatzen eban, ostras, esklerosia anizkoitza daka, eta ez dago gurpildun aurki baten. Bera espaldin badago, igual, ni be, ez nahi zehongo, ez? Epe motzian, gitxien, ez? Eta horreitzikan kontatzen dut nire historia. Diagnostikoa jasotzen den beste batek, jakin dizala, badaola beste aukera bat. Interneten irakurtzen dugun dana da desgaitasuna, gurpildun aurkisa, eta txarto egongo gara da beriala, ez? Nire kasuan, isa 8 urte pasau dira eta men jarraitzen dut, eta jendia jakin dizala, aukera hori ere badaola. Niretako ez da kapresio horikan. Orduan, zuk partekatzen duzu historia bat, eta gero gainera jendia etortzen da bereia kontatzen, ez? Orduan, hor, egoera oso empatikoa da bi norabidietan. Bai kontatzen dutzuena, eta bai zuk eurei kontatutakoa. Orduan, Iñaki Peña Andresek esaten zoztan, mendifilmen parte hartzia 8.000 metroko mendi bat igotzian parekoa da, eta arrazoia zikan. Gerora etorri dana oso ederra izan da. Eta hori lotzen dut be, ospitaletik bueltatu berri, Mariak esan zestanakin, ikusiko duzu honek gauza honak ekarriko ditzu. Zaten da esklerosia anizkoitza dela bizitzan karta txarrak tokatzea, baina ni dakat 40 karta sortako bat txarra. Beste denak lagungarriak diaz. Orduan, Maria, Maialen eta Katrin, familia eta lagunak favore dauz. Eta holan errazagoa da. Gaitza, sistema immunitario tontotu hori nik dakat. Baina gaitza biso da behiago, Mariak eta nik. Orduan, horraitxikan bere laguntza afuntzeskua eta Koliseuan bezan eban, berez 7 omenaldi bada, Mariari indako omenaldi bat, eta merezitzakoa.